biziminak zer da, ez da antzeslan bat, ikuskizun bada, 3 esparru ezberdineko pertsona gea, ni musikati dator, ni antzerkitikan eta mai artetikan. Eta, biziminak da gatazka armatuek eskiun minei buruz hitz egite deu, eta kultur esparru ezberdinetatiken adierazteikeu, gure ikuspegitik batiz bat, ez? Gure bizipenetikan, gure inguruen gu jaso dikeun min ezberdinen isla da bezala, eta gure pedradi dala zango genuke, ez? Terapia gixako gauze bada. Dinamika izan da erresa, naturala, batzutan gogorra. Baina erran edut, joan garela eraikitzen agitz erres bakotxak bazitun zer, ez? Bai bere esparrutik eta bai igual bestearen kanpoko ikuspegia eta baina erreski joan gara sortzen. Gehitzen eta kentzen. Bai, bedaude jolasak... Batez ere kentzen. Hasiera batean tekstuak haitzez pisu gehiago zuen eta azkenean performanzera gehiago jo du eta ez du golko linearidade bat igual. Bai, hori da. Dia jolasak dio, dia gure barreneko jolasak, eta gero asko lagundu digu kanpotik lagunek, bide lagunek izan ditunak, inspirazio iturri izan ditunak, ekartzen juntza eskigun, baite modu naturalean eroitza eskigun testue, kantu bat, ipuin bat, kontatzen zana osa okue, pertsonai, bai, onda pixkanaka garatzen, eta gero partea handi eta garrantzitsutako bat testigantzak. Gai komplikadua da, bakigu azkenean mina asko daudela, eta horrekin errespetuz nahi izan dugu jokatzea, eta aldik eta bintzat gure intentzio uste izan ez bat gora ipatzie, ez beste gutxio, aldik eta errespetuen... Mina sortu gabe, eta transgresio puntu hori bilatu gabe, erran edut puntu horretan, ez erran edut zendu apait... Eta gainetik nik uste erantzunik eman gabe. Hau da, gure bizipena dira, gure ikuspegi da, eta gero batu ditu benetan pertsonalki bizi izan dituen 3 min ezberdin batu ditu, holtza gainean, gure ez gain, beste 3. Nik uste eta indeula oso barrutik eta oso benetan pertsonalki indeko lan bada, eta beti errespetuz, eta beti erantzunik gabe. Hori da, erantzunek iruditzen zaigu azkenin ikuslik beak topa behar ditula, eta etortzea nahi, bakoitzak bere barnea osarketen go, bere erantzunek ikuko eta guk horreztak edo zer ikusirik eta ezin dugu esan zein izangoan bidie. Egia norberan begia. Hori da, egia norberan begia. Kriston zuerte izan du dalako egonaldi eta gozatu alizatea ni... Lujua. Bai, ez preokupatu behar izatea, ez dakit etorri 3-4 egun onat eta lanera etortzia eta punto pelota, bertze zertan ez pentsatu behar eta eraikitzea zure behar dituzun estenak edo atretzo guztia eta hor gelditzea eta biamunen goizin etorri eta taka. Hori da, ez dakit, suerti bat da, nik ez dakit bertze tokitan nola itxen den, binean. Egonaldin trukaketako bat bai da herrien zerbait lagatzea, eta kasu honetan Gaztelekuko gaztiekin ingo dugu gure sortze prozesu elkarbanatzea, eta erakustie guretzat ze izen da, zelan indeun. Martxuk bilen hemen holtza gainean gure gertu gonbidatzea jutuzteu edotea, eta espero guretzat plazer bat dana zuentzatea ala izetia, ez da momentu polit bat pasatzi gurekin.